Y para alguno con Getor y las tochas, pero en canal era un Getor y Total War, Warhammer VIP. Honetara eta campaña de arriba de Asiko Gara, Total War Warhammer. Iru, Naiko estankatuta dagoen ez, orokorrean eta Total Warhammer iru jokatu dugunok ere apur bat nazkatuta gaude azken finean nahiko errepikatzen den joko bat da, kanpaina aldetik eta bar, eta orduan ba, jendea dago itxaroten apur bat Immortals Empires ateratzen denean, ja fakzio guztiak barruan daudeneak ja ba, bere movida flipanteak egiteko eta bar, eta Total War Warhammer 2 uste dut orain hiruak baino puntz handiagoa duela, beraz kampaina, kampaina berria Imperio Mortalak. Eta hartuko du gure Carlos I command Francisco. here. Eta aurrera goaz. Ez dakiz zuzenekoa oso luzea izango den. Ala ez. Familia bazkaria daukadalako etxean eta ba, beno. Zeo zeratzetik etortzen direnean, ba, zuzeneko amostuko dut edo agian lehentzeago. Gutxi gora bera badauka lehen da iziko mugimenduak nola egingo ditugun. Total War Warhammer bat Epic Gamesen ateran zenean, ba, jokatu egin nuen zuzeneko berezi batean eta gutxi gora bera horregin genuen gauze hori egiten saiatuko naiz, baina kontuan izan da kasu horretan ez zegoen eskarnik eta ez zegoen potroak ikutu ditzakeen pertsonerik ondoan. Eta eskarniz gainera potroak ikutzen abilezia galanta dauka. Bestela aldeiozu belegarri ezer iritzi dion eskarniks eri buruz. Baina, bueno. Zeiatu beharko gara imperioarekin ongi eramaten, ipotzekin ere bai, eta kakotzen artean onak diren fakzioekin ongi eramaten. Eta bizirik irauten badugu kaosa heltzen denean prestaturik egoteko, eta espero dut Stirlan eta Sutherland konde vampiren kot entra bere lana ongi egite, agian konde vampiren kontra eraginkortasun handiena izan dezakena izan daiteke basa Baltasar Gelt iruditan agertzen den tipo hori. No, eta justo konde vampiren kontra agertzen da, beraz, ba, badakizue. Saiatuko gara zeozer polite egiten. Nire fakzio gustokoenekin kanpaina gainditu genuen, Aestra eta Rahamen kanpaina, gero gainditu genduen Eldarioren kanpaina, gero kanpaina frustratua izan zen Tegen Jaunekin izan genuena, probintzia bat menperatzeko gai izan ez ginen kanpaina, eta gero gaindu genuen Lioneseko Repansen kanpaina, hor jokaldi maistra eginda lortu behar zirela 2000 puntu zalditerian, eta jauntxo bat
kontratatuz heldu ginen gure helburura. Baina, bueno, kanpaina guztiak asko disfrutatu ditut, batzuk galdu egin ditut, beste batzuk galdu naiz. Erdi mailako puntu batean ez aurre ez atzera eta ba beno. Baina disfrutatzen badira emaitza uste dut gutxienekoa dela. A ver. Reina Hemos Aguren lesiona erradicado la amenaza Bielber, pero la lucha para reafirmar tu poder acaba de empezar. El imperio se sume de nuevo en una guerra civil. Secesionistas contrarios a tu coronación como emperador intentan formar una provincia independiente al sur. Avanza, aplástalos y devuelve esas tierras a tu soberana autoridad. Al norte, Boris Todbringer de Bibenheim, que se opuso a tu reciente proclamación, trama abiertamente contra ti. Enfrentarte a Todbringer y a esos perros de Midenland será inevitable si deseas unificar el imperio. Prepárate para esa contingencia. El imperio siempre ha estado acosado por sus enemigos, pero tú eres un príncipe de Altdorf y por tu sangre corre la grandeza. Honra la memoria del Heldenhammer. Vale. Aldor. I command here. Joango gara Ulrich's will. Onantza. Bueno, lantzaria galdu ditugu. Make haste, men. Horria bentsat armada guztia izango dugu gurek. Si tienes intenciones de cimentar un gobierno duradero en el imperio, debes actuar rápido. El pueblo debe aprender que la disidencia no será tolerada. Toma Grunburgo y sofoca la resistencia. Vale. Tecnología. Puedes gestionar tus relaciones con las potencias extranjeras mediante la diplomacia, mi señor. Sopesa la situación con cuidado antes de aceptar un acuerdo. Greetings, my countrymen. You come in peace on this fine. I will. Vale. Tecnología. Oraingo hazkunde garrantzitsuagoa da. Bring me to my men. Eta hemen dotolo Warhammer bia denez, zendratu gara lehen da bizi. Ona heltzen. Eta... Raise your weapons! Horra jongo gara. Eta hau jokatuko dugu. Lantzariak proiektilen kontra nahiko eskasak dira.
Eta espatariak arkabuzlariekin uste dut asko sufrituko dutela. Eta gero noski Carlos Francisco. Kantatu eta negar zekin. Talde moduan. Bigarren talde moduan. Ready for war. Carlos Francisco, hemen. Ea, tentatzen ditugu. Missile infantry. Handgunners. A ver. Agian hau mugitu ditzakegu apur bat. Aurrera eta hauek mugitu. At speed. Gorrantza eta zalditeria. Arina horrena sartu. Basoan. Missiles at the ready. Prepare for combat. Handgunners. Sigma guides us. We are Sigma's heirs. Taking position. The Empire endures. Glory to the Empire. Crossbowmen. Es entrato a reta meta salditería. Hartu flango horretati. For Alto! This is my command! For the Emperor! To battle! Quick march! Atzera. Eta sartuko gero kontrakarga bat atzetik. Eta gero erretiratuko gara berriro. Eta berriro atzera. Karrega egite joango gara, pizkanaka, pizkanaka. Reichsguard Knights! For France! Geldi. Zerak ere geldi. Ia batzi dugu, bukatu bat dugu horren. Batea perfektu ez dugu galerarik izan. Gainera, zuzeneko labur bat egin behar dut, eta datzen zaito betu egitea Total Warhammer 2 zen rankagura baino, izate zen rankagura baditu pertsonaiak nahiz eta modu automatikoan eman azten dira hitz egiten eta basatzen dira egan 15 minutu eta batzutan jokoa ere joaten denez pikutara, sartu behar nahiz berriro eta
horretarako ba, beharko nuke denbora gehiago, errendimendu handiagoa ateratzeko. Eta joan gore helburuak pizkanaka pizkanaka lortzen. Ah, ipotxekin hasi beharko gara ongi eramaten. Oraindik gure txanda denez hori egin dezakegu orain. Gure lehendabiziko helburu potentea nolait desateko izango da Marienburgo gure ganatzea. Hor batez ere diru asko ematen du eta hor gainera elfo ilunak nahiko tentazio handia daute hori erasotzeko eta bar. Itzango litzateke bere garaian Bilboko portua moduan. Guretzat hemos sabido que Middenheim está enviando ayuda a los secesionistas para desestabilizar al imperio. Intercepta hori egin dezakegun nahi dugunean. Beraz, aventura batalla hori utzik dezakegu aurrerago egiteko. Diplomazia. A ver, Baltasar, the time of the Supreme Patriarch is not to be wasted. As you say, sir. Vale. Vale, yes. Baina behintzat. Approach and make your offer. But I make no promises to not likely. Bueno. Ipotzak. Bueno, Bretonearekin. I am the blood of Gilles. Do you wish the lady's favor? Ill advised. Bueno. Conde vampiroekin. Es? Yes. Karak Norn. Manlings come. They only do. Not by me. Anad? Karak Thiflin. Manlings come. They only do when they want something. Ez dute zer nahi. To war! Gara sakara. What can I do for you? Hey! Kislef egin. You will drink with us. Then we will...
Os retas aparte, Carlos Francisco. Itxaron. Horri renombrezko regimenduak utziko ditugu apur bat aurrerako egin ahal izateko. Bale, hau argi dagoela. Txanda pasengo dugu. Urrengo helburua Uberstrike. Gauza da, Immortal Empire honetan badaude milaka fakzio eta subfakzio. Ateratzen denean, Immortal Empire, ja, Total Warhammer bat, bi eta iruko fakzio guztiekin izango da hori. Txanda bakoitz izango da superluzea. Blatasi da hor, bere vampirismoarekin estirlan provokatzen. Northland. I will listen, but my time is short. Nengo esatuko gara. So be it. Vale. Ongi eramatea bestekin garrantzitu izango da. Grumbun. By the comet. Rengo se esconde ta con un regalo de nivel era. Vale. The nation calls. Horrel zengara. Badiru di baiet. Oso argi mate un garaipena ez du jokatuko. Into battle. Guretzat. Eskarnik zer ingo duzu. Is it time? Arkulariak ez du dira munduko gauzarik onena, baina... Bueno. A ver, Skarsnik. Gauza da, mi arma hori duzula. Ia zer egiten duzun, txanda pasa. Zuel buru da, karak sortzi pikura eltzera eta hor, ba, bueno, egiten dituzunak egitea.
Será quizá ya. Joder, tengo 61 de ser aquí. Uber Drake. Summon the Elector Counts. Ez dakit ongi aterako den. No peace, just war. Vale, ez dugu netaterik altzen. Artuko dugu guretzat. Eskarnik hartzea hor unitatea galtzen. Saiatuko gara zeo zer erreklutatzen. Yes. Hemen arresia jartzen eta erasiko da mina jasotzen. Teknologia. Aldoft. Azkunde gehiago eta hemen. Beharko genuke ona heltzea alik eta lehen magia joko honetan ezinbestekoa da Grunburgo. Vale, azkundea provintzia guztiaren zat, eta orain txanda pasa. Eskarnik ze detorri basa nire bila, edo bestela, beste zonalde bat konkistatu, bestela joango zara pikutara. Eta eskarnik badakidanez nahiko potroak ikutzen nahiko abila dela, bakentzen badugu erditik asko zero beto. Ah, guarnitziokoak. Hori izatez berdin zaigu. Ba, prinsipioz, Skarnix pikutara, hori da. Ja, potroak ikutzen dituen pertsenai bat pikutara bidali dugu. Hori ona da guretzat. Ba, barron izango ditu arazoak elfo silbanekin zonalde honetan daudela. Baina, bueno. Vale, orduan zu. I am prince and emperor. Ja, badakigu. Uste dut aukenduko dugula hortik. Zenbat behar ditugu? Bi. Eta dauzkago bat, bale, itxaron dugu. Eta dirua aurreztu beharko du gure bai magia gurekin izan dezagun.
Arrara dara, ez digutela eman heroirik gure lor legendarioa kasunetan Carlos Franciscori laguntzeko. Gizaki animalirik ez dira sartu erengoz. Bring me to my men. On march. Mugituko gara horrar lenda bizi. What? Hemen zer daukate. Not possible. Aldor fitxarongo dugu apur bat. Agian hemen hau. I command here. Attack! Zenbat aukera dauzkago. Zuri. Vale. Guretzat. Who calls? Rengo sori. Unachievable. Aldo. Diplomacia. Northland. Welcome, my countrymen. Never. Vale. What? Ostland. Surely an agreement will be reached, but are we not all? Not likely. Vale. Ostenmark. Greetings, my countrymen. You come in peace on this. No. Path. No. Vale, lasaitu. Greetings on behalf of the Empire. Now what brings you a weak order? Yes? Welcome, my countrymen. Of course. Vale. The Empire. Carlos Francisco. Amen. Gero pentsatuko dugu nola jarraitu. Zanda pasa. Hortik ere badago Heinrich Kemmler, eta hori ere potroak jotzen abila da, eta espedo ezagun Bretonia eta ipotzek hor eustea do fakzio hori eureak zuntzitzen, ez dugu dena guztiagu gehengo.
Idaliko dugu. Eura galtzea. Zanda 7000 eta piko. Summon the Elector Counts. Ulrich's will. Guretzat. So, bueno, tengo eso, amen. I am Prince and Emperor. Bitzanda. Bigarren zonalder Aldorf. Aldorfen itxarongo dugu. Etxaiak izango dira Marien buru. Now bring me to my men. I command here. Ba, beno laguno, kabe menutxiko dugu, mine zuzeneko honetan lortu dugu Skarnik erditik kentzea eta gure provintzia gure ganatzea. Bastutzen hasten gauzak astu egiten zaizkit. Reglan gure ganatu dugu, espero dugu gustoko zen sexuale, torrengoan gehiago, hau.